Agarreko jaien egitarauaren barruan, kirolak bere tokia izan du larunbatean, eta Basque Pool Skate txapelketaren 2018ko edizioa ospatu da bertan. Auzotarrak jaietan murgilduta izan direlarik eta eguraldia ere skeitoreko apropose izan delarik, giro ezin hobea nagusitu da txapelketa honetan. Eta arratsaldeko 5etarako hainbat jende hurreratu da, skatelariek egiten dituzten jauziak ikusteko asmoz. Guztira 19 gaztek hartu du parte Basque Pool Skate txapelketan, 7 eta 37 urte bitartekoak, eta hainbat kategoriatan banatuta lehiatu dute, umeak, 16 urte 7koak, opena eta emakumezkoak. Eta azken kategoria honetan lehiakide bakarra izan da, 14 urteko Kiara Baraiazarra. Basque Pool Skate txapelketan parte hartzaileek aurkezpena egin ondoren, skatearen gainean beren abilezia erakusteko aukera izan dute. Eta horretarako, bakoitzak 6 txanda izan ditu, jam sesioaren aurretik. Sailkapenei dagokienez, umeen mailako irabazlea 10 urteko Ekain Rodriguez izan da. Honen ostean, txapelketako gazteena, 7 urteko Odei Alkorta sailkatu da. Eta 3. postua, Xiker Lezalolarentzat izan da. 16 urte 7ko kategorian Aitor Beaskoetxeak irabazi du Gernikan. Ondoren, Lander Amores sailkatu da, eta 3. posturako berdinketa izan da Inar Zabal Beaskoa eta Paul Teiezen artean. Emakumezkoen kategorian, Kiara Baraiazarrarentzat izan da saria. Openari dagokionez berriz, txapela Julen Arizmendirentzat izan da. 2. Parzek egin du, eta honen ostean Joakin sailkatu da.